Ez da espainina, ez. Sestaoko, Begoñako, Andramari ikastetxeko ingleseko irakasleak erranditez ez, espinina da, eta ongi erran behar dut, ezta? Ba, horixe. Eta kirola gehien jarraituko dugu, baina kirol hutsa ez. Bizi filosofia, erasoa, defentsa, mugimendua, jolasa, dantza, hori guztia ere bada kapoeira, eta horren berri emanen digu Agustin Ezenarrok. Eba, bravo. Gabon, Agust. Hori guztia zinezkoa da, dantza bat, bai? Posible da, gustazuk ederki dakizu, bai, eta gainera zuk ere badakizu esklabuen, hori guztia esklabuen dantza edo borroka dela, ez da beraiek sortutako zeo zer, Brasilen. Nik ala definituko nuke, esklabuen askatasunezko dantza, askatasunezko mugimenduak, oihuak, jolasak, musika, erritmoa. Alaxe da. Esklabuak erabiltzen zutena, bueno, azken batean ihes egiteko, baina orain ezalduko dugu dena nola. Bai, hori da. Portugalek Brasil hartu zuenean, Afrikatik eramandako esklabuak, indigenak, Brasileko indigenak bertan ere esklabu bezala hartu zituzten, eta beraiek, zuk eran duzu, ihes egiteko, kontua da, horixe, esklabu hitzak eraten duen bezala, lotuta zeuden, txaboletan, animaliekin, ukuluetan. Azken batean horixe, Brasil bertako esklabuak, Afrikatik etorritakoak, denak, holaxe egoten zirenean, ukuluetan edo animalien leku horietan, tambor soinuak entzuten zituzten. Bueno, entzunez, bereek tamborra jotzen zuten, batzuk tamborra jo eta beste batzuk horrekin dantza egin. Baina ez, edo nola, hau da, hankak noski esklaboak izan da, lotuta zeuden, hankak kateekin lotuta zituzten, eta noski, hotxa izen ziren, eta beraien jabeak, hango kolonoak azken batean, utzi egiten zieten hori egiten, ustez zutelako, beraien tradizio, ituren barne sartzen zen zeozer zelako. Baina horren azpian beste gauza bat zegoen, hemen aipatu dugunean dantza, musika, ez dakiz zer, engainu hitzarenik erabiliko nuke. Engainatzeko era. Beraz, noski bat, dantza honekin gorputza indartsu mantentzen zuten, azken batean esklabu batek, noski, buruan gauzatxo badakoalako beti ere, ezta? Alde egiteko asmoa. Beraz, alde egiteko momentua prestatzeko zen azken batean kapoeira. Interesgarria da, ez horixe da, borroka bat da, askapenerako borroka bat, baina, bueno, dantza eta musikarekin lotuta, ikaragarri polita. Eta gainera, izenaren jatorriaren gainean ere teoria ezberdina daude. Horietako bat ez dituzu badakizu. Bai. Landarea ez, ni beti gaskizatzen dut. Ihes egiten zutenean nolabaiteko olako arbusto batzuk zango nukenik, zirela. Bai, bastakit pa. Bai, eta arbusto tarteaitetik joaten ziren, eta ihes egiten zuten, eskutatuta, beraz, handik ihes egiten zutelako. Belarrak larrak eta, bai. Eta horri, belar horiek edo, landare horiek edo kapoeira dute izena. Horti dator. Hori teoria bat. Teoria bat. Eta beste teoritako bat, oraintxe bertan ikusiko dugu. Donostian baitako Euskadiko Brasil Kulturale Elkartea, eta horietako batzuk eskolak ematen dituzte. Kapoeira ikasteko eskola Donostian antiguoko, eta gimnasio bat, antiguon dagoen gimnasio bat, eta orain izenerekin ez goratzen. Bueno, bakero horreituko gara. Eta orain bi mota daude, geroago ikusiko duzuen bezala, eta hasteko ikusi lehenengo mota hau esan dezagun, nolako suabe eta lasai egin ziguten erakustaldia Donostiako Kontxako hondartza. Oraintxe ezagutuko dituzue protagonistak, zeintzuk diren, tanongoak diren. Bornai, Salvador, Bahia, Brasil. Rodrigo, Curitiba, Paraná, Brasil. Ni José Capoeira, naiz. Oso ondo, hau ere pixkanak ari da euskeraz ikasten. Hau da, esan dezagun, jefea, hemengo jefea. Eta, bueno, hau, ez dakite Brasildarra itxurarik hartzen diozuen, nik askorik ez, Ni Iñaki Irungoa. Zuk nola definituko zen duke, Iñaki? Egin bat jolasa eta barruan daukana bai dantza eta bai arte martxal golpeak eta borruka. Ez dakit mugimenduak eta gimnasia, jokua,
dakit, bada, ez da igual zer zehatza, baina denen elkartzea, pues... Baina honek badu bere historia garai bateko esklabuekin, ezta? Nola da gutxi gora bera, Iñaki? Berez, jende hau, bere jatorrizko herrialdetan zeukaten arte maltzea mota bat, gero Brasilean daudenean eta esklabu direnean, nolabait moldatu ditu dutela bere momentuko errealitatera. Orduan dantzan bihurtzen dute, poliziaren eta kontrolen aurrean nolabait atentzioa ez deitzeko. Kapoira izena berez, Iñaki, landare baten izena da? Landarea baino oian mota baten izena, ez? Landare bajuak, belar bajua ditun oianen izena. Orduan esklabuak leiten dutenean, leite dute oian hortara, kapoira oian hortara, orduan hortik dator izena. Hortik dator izena? Hortik dator, guk aipatu dugu nondik datorren, oinarria zein den, baina gaur egun egia da kirol bihurtu dela, uste dut gaina Brasilen kirol nazional ere bihurtu dutela. Eta, jendea forma mantentzeko egiten duen kirol bat. Hemengoak hori egiten dute ikastera joaten diren hementzat, kapoirak atzean duen filosofia hori guztia, hortxe dago, baina horri kaso gehiago egin beharrean, noski, gorputzari egiten diote, forma fisiko hona edukitzeko, ikasten dute hemengo ikaslek, kapoira. Kirola, baina aipatu dugulen ere dantza ere badela, eta dantzatzeko musika beharrezkoa da. Guk ikusi dugun kapoira mota honetan musika, bere musika du. Bere bereizgarriekin kainabera bat, alako alambre bat, tente jartzen dena, kalabaza bat, Josek esplikatuko dugu nolakoa den berimbaua. Madera biriba. Una madera de Brasil llamada biriba. Brasilgo egurra da biriba izenekoa. Calabaza de Brasil. Eta beste hau ikusten duzena, Brasilgo kalabaza. Eta begiran nola dagoen hemen, zuloa ustuta dena, soinua, egin behar duen soinua egin bezan. Hori da. Y un alambre de rueda de coche. Fuera de la rueda del coche hay un alambre ahí oculto y nosotros lo quitamos y ponemos aquí. Oso eskututa egon behar du, guzpilaren neumatikoan alambre honen nik ez nekien, alambre hauek bazeudenik, baina begira, alambre hau jartzen dute, eta oso tenso dago hau, Irakasle hona dira? Errez ikasten da? Bueno, irakasleanak igual baina ikasleak ezak zelakoak eran. Baina bai, eta ze igual ibiltzen da gehiago kapoera, Angolako kapoerakin eta Rodrigo Berriz regionalakin. Bi mota daude, ezta? Zertan bereizten dira, Iñaki? Bat igual da kalean egiten dana, dela Angolakoa, dela dantza gehiago, joku gehiago, beste baino, ez? Regionala da, esaten dute, etortzen dela, pixka turistentzako kapoera dela, da etorrela, hori, gerora etorri zala, eta ibiltzen dela gehiago estudiotan eta erabiltzen da gehiago baita kaleko burruketan eta sartzeko. Ezagun beraz, gogorrago, zakarrago edo violentoagoa dela kalean egiten den hau, Iñaki? Esan daiteke, bai. Kapoeira, polita, jatorria polita, eta kirola bera bezala bizualki ere agitz polita. Orduan nora joan gaitezke ikasteko? Orain gogoratzen zen, Kuraia Sport Gimnasio Antiguo Donostia, baina Gasteizen da Bilbon da Iruñaren ikas daiteke. Horixe, eskerrik asko agoz, gero arte. Deigarri egin zait niri aditu dudanean, baina Lodosan arraunean aritzen dira, bai aspalditik gainera. Ebron entrenatzen dute, egunero, eta